Kaixo, lehiuako unibetxitatean e, biluta ikaslea da noi Osniko espetxetik mezu mesu bat bidaltzen dutzu egu Hemen gauz elkarrekin e, David Pla eta ni Julen Mendizabal naiz Biok ikasle presoa gara, zientzia politikoak ikasten ari gara Eta kalera kalera, kalera kimenaren baitan antolatu ditu zuen e, kimenen hauek era dizkizuegu. bidaltzen oh, Lena ezkerrak ematea han bildu zaeten guztiei e, egiten ari zaeten lanaren gatik, entzuna dugu jende asko biltzen ari zaretela e, presoen dinamiketan eta bueno, e, entzun dugu hori ideiak eta gogoa ba itxizuela soberan eta orduan animo ez e, hori, bidali nahi dizkizuegu hemendik ez, e, gure animoak eta eta bueno, eskertu ematen diguzuen babesa eta e, jakizue hori, guretzat oso garrantzitsua dala egiten dezutena, egiten dezuten ekarpena ekarpen hori ez dala bakarrik e, e, ikasketetan ematen aldi guzuen laguntzaren gatik. Ekarpen hori funtzeskoa dala Euskal, Euskal, Herrira eramateko zuekin. Eta, eta guk e, hori funtzeskoa dugula, ez? Herriaren gertutasuna, herriaren babesa eta hori e, funtzeskoa dala giltzapean gauden ontzat. Eta e, ari hortatik hori e, Euskal Ieslari politikoek e, azken urte hauetan erabili duten e, leloa ekarri nahi dugu gora, ez? hori. E, e, deserrian gaudenok herria dugu larnaz. Guretzat herria dala funtzeskoa, bai herri proiektu bat eraiki nahi dugulako, baina baita ere hori, herritarrak ondoan izan eta herritarrekin batera aurrera itea, ez? Eta kalera kalera dinamikaren baitan hori bildu zarete presoen etxeratzea aldarrikatzeko, eta gu ere hortan gaude, ez? Kolektiboa ere hortan dago azken urtetan, e, baditugu ere eskaera sehatzagoak premiazkoa dianak e, gaizori dauden presoak askatzea, Euskal Herrira Euskal Herrira joatea eta bar, baina e, funtseskoa dugu etxeratzearen aldeko borrokari ekitea, ez? E, gaina uste dugu ordua iritsi dela etxera itzultzeko eta eta hortan gaude, ez? Gaina ez da ez da bakarrik e, gugatik edo gure senidengatik, zalantzarik gabe guretzat presoarentzat askatasuna dala funtseskoena, baina uste dugu benetan zintzotasunez herritar e, guztientzat izango dala onuragarria eta horregaiti da, ez? Ez da nekatua gaudelako, ez da etxitua gaudelako, ez da e, damutik edo e, egindakoaz lotzatzen gaelako, da benetan uste dugulako funtseskoa da Euskal Herriaren zat, eta zuek dio zuen bezala e, bakea eta askatasuna irabasteko, ez? Eta hortan ari gara, nahi dugu gainea bide hori herriarekin batera egin, herriarekin adostutako moldetan bilatzea gure etxeratzea eta herriaren laguntzarekin, ez? urte hauetan ikusi dugu ez dala erronka erresa izango eta denon denon babesa eta denon denon beharra izango degula, ez? horregaitik animatu nahi zaituztegu zuei ere indar berriak atzikitzeko, jarraitzeko lanea denon artean lortzeko helburu handi hori. Eta maitzeko e, eh, besarka daundi bat eh, prest sauzien eh, ikasle lanontzat eta animo pila bat, eta kalera kalera, bakea tazkata zuen irabaztea, eta irabazteko dokatzu den den irabazteko. Animo eta lortuko dugu. Aurrera.